Kaixo, egunon eta ongi etorri Adinberri saiora. Gurean osasun fisikoa eta ongizate emozionala zaintzen ditugu. Hori baita zahartzaro aktibo eta osasuntsurako giltza. Eta hori nola? Ba, kirola eta meditazioa egiten. Zeren, badakizue, kirolak ez du adinik. Horrexegatik gaur zuekin batera gure gorputzak martxan jarriko ditugu. Lehendabizi Iñigorekin eta gero nirekin. Ez da, Iñigo? Hori da, Zuriñe, egunon, egunon danori. Bueno, neure txandi, neu hasiko na kirol ariketa fisiko horrek eitzen, eta esan gaurko honetan ibiliko guen elementuk izango di, batez be hiru gauza eduki dizu argi. Eukiko pelota txiki bat, edo fruta naranja bat, eukiko zuen makila bat, edo eskoba kirten hori, eta gero sei elementu, hiru eta hiru jartzeko alde bakotxin izan aldi, sei esne kaja, sei ur botella, hiru atun lata, hiru esne kaja, baina sei, bale? Hiru eta hiru jartzeko moduen. Hau pa zuek, espero ja egoki jantzitxo egoti, goazen horretara. Bueno, gaurko honetan koordinazioi landuko hau, elementu ezberdinak ibiliko hau azkanik gure gorputzan ardatz hori, apurtzeko, da igual egituko azenara, ardatz hori mantentzen, indar puntu batzuk eitzen, hori mantentzeko. Lehenengo ariketa izango da pelotakin, baina beti bezala mobilidad artikularra ingo dugu, behitxik eta gora arte, así que beste barik, esku mokorrera, hanka bat atzin, venga, ba, borobilak etxen, beti bizkarra zuzen, eutzi hor, hor horreaz, venga, aldatu, segi hor, oso ondo, hankak parera eta zuzen, bat, bi bera, hiru behian, lau, bost, astiro, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, binaka, binaka, bat, bi albora, bat, bi erdira, bat, bi, bat, bi, goazen, bat, bi, bat, bi, oso ondo, da honengo borobilak aurrera eta zabaldu bat, bi, hiru, lau, bost, astiro, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Zabaltzen dut, nire mokorra baina apur bat zabala, buru beti erdixan, ukandu gora, hor, buru geldik, bi, hiru, lau, bost, sei, astiro, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Kolpe hor, sorbalda eta besu motz, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar, beste aldera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bixe batera, goazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Atzera, goazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Da honengo gurutzatu bat goxan, ezkerra goitik, eskuma, ba, hor, ba, goazen, ba, ba, beste hiru, bat, bi, hiru eta askatu, venga, askatu, astiro, astiro, lasai hor, esku mokorrera, gora eta bera, goazen gora, ba, bi, hiru, lau, bost, ezkerta eskuma, bat hor, bi, hiru, lau, bost. Bueno, esan duten morun, hartuko naranja, pelota, baloi txiki hori, itxin dakauena, eta on dator gure ariketa, ez, gure lehenengo ariketa. Ahaleginduko naz, borobilak etxen nengot, bost barrurantz eta bost kanporantz. Beti ardatza mantentzen, hartu hor, punto bat, suabe, suabe, bat, bi, hiru, lau, bost kanpora eta on barrurantz. Bat, bi, hiru, lau, bost. Hainka aldatuz, berriz, pini ondo, bizkarra ardatza hartu, kanpora bost, barrura beste bost. Bat, bi, gu ez gara mugitzen, bost, da barrura. Bat, bi, hiru, lau, bost. Aldatu, berriz, bizkarra zuzen, eutzi hor, bat, bi, hiru, lau, bost, Aldatu. 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, goazen beste aldea. 1, 2, 3, 4, 5, bestera. 1, 2, 3, 4, eta 5. Honen gauena da, zuzen, erun da ekarri, bizkarra mantendu, erun, da ekarri, erun, da ekarri, 2, erun, ekarri, 4, 5, eta aldatu. Ipini hor, ardatza mantendu, erun, ekarri, 2, ba, luze hainka hori, 4, 5. Buelta berriz, puntan jarri, erun, ekarri 1, erun, ekarri 2, beti ibili algaz, aulki baten, mahai baten, bale? Azkena, eta aldatu. Jarri hor, aulki horrekin, eta goazen, Luze bat erdira. 2 luze, hor. 3, 4, ardatzetik urten baik, 5, astiro. Berriz eingo, 5 eta 5. Bakarrik kanpora, gertu hor, 1, 2, 3, 4, 5. Goazen bestera, 1, 2, 3, 4, eta 5. Oso ondo. Lakau pelota hori, eta eingo zuena da, ikuste zuen modun nitakat hiru elementu alde baten, hiru elementu. Eta gutxi gora beherako neurrixe da, nik eitzen dut. Pausu bat, eta heldu. Jarri neurri baten, etxo pausu bat, eta heldu. Da eingo genuena da aldaketa bat, lehenengo. Hemen dakaten esne kajak, pentsa esne kaja dizela, eta hemen atun latak. Esne kaja hirura pasako torra, eta hiru atun latak ona, bale? Elementu gengo txuaz aldatu. Jarriko na erdixan, venga, 10 segundotan jarri 3 eta 3, gertu hor, hiru elementu, hiru elementu, goazen, etxo pausu bat, hartzeo bat, erdira, pausu bat, kolpe besti, ba, bilatzeo beste bat, pausu bat, hartu, goazen beraz, hartzen dut azkana, eta hor, lehenengo buelta, berriz, hartzeo bat, bizkarra beti zuzen, pausu bat, hartu bigarrena, aldatu, hartzen dut, beti astiro, indar punto batekin, eta bizkarra beti zuzen. Oso ondo, eta beste bat eingo dugu, hirugarren bat. Ikusten baduzue pauso hori luze juten dala, estutu apur bat, bale? Honek egon aldi. Neurri hortan be bai. Eta etxin dut, pausu txiki bat, makurtu, pausu txiki bat. Hartzen dut bigarrena, pausu txiki bat, makurtu, kolpe beste hori, gora. Bizkarra beti zuzen, hartzen dut, pausu txiki bat, utzi hor, hartu, eta azkena. Oso ondo. 10 segundo deskantzu bat, ur trago bat hartu, bitxartin makila bat hartu, makila hori, eskoba, nahi dozune, eta hasiko gara lan hori eitzen. Zabal-zabalik kolpe, zabal-zabalik eta hasiko na bertotik eta erdire, mokorretik eta erdire, goazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bizkarra zuzen, 9, 10. Eutzi bertan, ikutu paparra, 1, ikutze dut hor, 2, ikutu, 3, ikutu, 4, hartu arnasa, 6, hartu, 7, 8, pentsa makila horrek, pisu asko asko daukela, askatu, Ez dugu askatzen makila hori, pentsa makila horrek pisu asko asko daukela. Da hemendik, ahal bada, lesinoirik ez bada sorbaldetan, hemendik eta ukanduek gora, bat, bi, ahal dan lekora arte, hiru, ukandu gora, makila ez, ukondu, hor, astiro, hiru azkanak, bat, bi, hiru, askatu, askatu pixka sorbaldak, askatu sorbalda horrek, Honengo tena rotazioa. Mantenduko tor, beti lurrakin paralelo, da ingot. Erdira. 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 Hori da. Bost. Estiro. Sei. Zazpi. Ezin mugitu. Hor. Gorputza geldik. Beste bi. Bat. Bi. Eutzi hor, eta berriz hartu arnasa, askatu gabe. Bi, hiru, lau, bost, sei, jarraitzu hor, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Askatu, eta rotazio apur bat, igarten da gaia hor, sorbaldetan, beti honek ariketa danak egingo, gure ardatza ez mugitzeko horretan. On jungo gara makilakin, ariketa bat etxen eskop bakarrakin. Hartu erdi, erdi, erdi xan, erdi, erdi xan, hori da, da ahaleginduko naz, gorputz mugi barik, bota alde batera, bota bestera, bota alde batera, bota bestera. Eta ni ezin mugitu, geldikor, beso hori bakarrik, ardatz guzti trinko, nahi dabenak hau apur bat gatxagoa hainka bat gora, 90, 90, bat, astiro, bi, astiro, hiru, astiro, lau, eta azkena. Aldatu eskuz, nahi badotor, bat, bi, ardatza beti trinko, edota, hor, eutzi, bost, eutzi paralelo, sei, bizkarra zuzen, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Buelta hau berriz, bat, apur bat bizkorra, bi, hiru, lau, bost, oso ondo, sei, nahi dabenak, goixan, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Azkena, eutzi hor, bat, bizkor, bi, hori da, hiru, goazen, lau, bost, nahi dabenak, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bale, eskatzen dugu apur bat, da hona hasiko gara. Makila hau pasaten ardatzetik eta ardatzera. Bale? Aukera nengo hainkak zabaldu, bizkarra mantendu, bat aldatu, bi, bat aldatu, hiru, venga. Mugitzen, ahalegindu makila hori ez jausten, hor, ardatz bat hartu, eta eutzi, eta nahi dabenak gogortuko apur bat, eserialdi apur bat, puntakin kanporantz, belaunak erdibidera arte, eta hor, goazen, bat, bi, hiru, ahalegindu makila ez jausten, bost, sei, bizkarra zuzen, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, lagunduta, gora. Askatu apur bat, hanka horiek, bost segundotan berriz, bost, lau, hiru, bi, bat, goazen. Bi, nahi dabenak, hiru, bizkarra zuzen hor, lau, bost, ezin da makia jauzi, sei, zazpi, zortzi, eutzi, bederatzi, hamar, gora, bat, bi, oso ondo, askatu, eta honen goena da, pelota edo naranja hori hartu, 10 segundo, ur trago bat, hartu pelota hori, Eta honen ingo detena da inestabilidade sortu. Aleginduko gaz, hainka bat goixan mantentzen, bale? Inestabilidade sortzeko. Ariketa izango da hau, esku bat libre, heldu eta aldatu. Ezin bada hainka hori eskuma, kasu hontan eskuma goixan, zabaldute. Bale? Mantentzen hor, zabaltzeo pelota, erdire. Zabaldu pelota, erdire. Nire ardatza ezin de mugidu, ni gelditzen hor, pausu horretan, ardatz bat hartzen dut, trinko, firme hor, bat zabaldu eta erdire. Bi zabaldu eta erdire. Eta nahi dabenak eta ahal dabenak, 90 grado, 90 gradokin, eta hor mantentzen, venga, goazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Askatu, oso ondo, nahi dabenak, hainkak zabaldu, eskerra aurrin, eta goazen, bat, bi, hiru, ahal bada, lau, goixan, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, askatu apur bat, oso ondo, azkanengo itzuli hori, ezin bada, denok hor, hartu ardatz bat, bizkarra beti zuzen, ba, aldatu pelota, bi, hiru, lau, bost, goazen, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Kasu hontan, beti, nik hon eskerra jarriko ta aurrin, nahi dabenak eskerra goixan, lurrakin paralelo, da hor katila be trinko, da hortik, hortik eta horra, bale? Nik eingot lurrin, hainkak zabaldu, bizkarra zuzen, goazen, bat, bi, hiru, astiro, lau, ezin zara, mobiu, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Oso ondo, utzi pelota hau, askatu apur bat, askatu apur bat, solta, hainka pe bai, solta, askatu, arnasketa bat, azkanengo gurtragu eta luzatzen hasiko gara, bale? Eta luzaketak beti, betiko lez, goitxik eta berantz. Venga, urtrago bat, askatu pixkat, oso ondo, gaurko koordinazio ariketak oso ondo, beti da zer hobetu, así que jarrai horretan, eta geixa egoera honen aurrien. Venga, ba, hanka batera, buru gora, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, bera. Hartu arnasa astiro, esko bat atzin, besti goitxik. Hartu lasai, bota luze, aldatu, helduta. Venga, zaparrak gurutzatu, bilatu bizkarrai, biribildu ondo, hor luze, luzatu ondo. Hartu arnasa, eskuk gerrire, buru gora. Hartu lasai, bota luze, ba. Hartu arnasa, astiro, venga, atara tripa. Askatu. Atzamar hori gorantz, kolpe hemen, beti berantz, biribildu barik, beti bizkarra zuzen. Hartu lasai, bota luze, ba aldatu. Ben, askatu dano batera, honengo zabaldu, mokorra baino zabalagoa, esko bat mokorrera, hortik gora, hartu arnasa, eta luze. Hartu lasai, ba, kanbio, hartzotor, ba, gora, hartu lasai, Estiro. Oso ondo, nahi bazu hartu makila hori, laguntzeko, ba, hanka batekin, makila hori beti laguntzen, bizkarra beti zuzen, arnasketa hartu lasai, bota luze, aldatu makila lekuz, beste aldera, eutzi hor, lasai eta luze. Venga, gurutzatu, hanka hau gurutzatu, bizkarra atzerantz, kolpe hor, bizkarra beti zuzen, ipurdixaz atzeruntz, lagundu makilakin. Venga, hartu gora kanbio, bestera, aldatu. Ba, astiro gora, eta betiko lez, bi arnasketa horrek, hanka batera, hartu arnasa gorantz, eutzi goixan eta fuerte bera, bi bider. Hanka batu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gora, segi hartzen, eutzi, ba! Hau pa zuek ekipo, beste barik, beste egun bat, eta on zuriekin jarraitzen dugu, hau pa zuek jarrai horretan. Kaixo berriz ere, kirola egin eta gero meditatzea tokatzen da. Meditazioa, mindfulnessa, erlaxatzea da, oreka bilatzea, harmonia topatzea. Eta horretarako pixkanaka, pixkanaka lasaitzen joango gara, bai? Eta gogoratu, beti bezala lesiorik izan ez gero, eroso jarri. Goazen ba elkarrekin meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez. Duintasunez eusten. Begiak itxi eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikak erraztu egiten digu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Utzi alde batera agertzen diren pentsamenduak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Inspirazio bat bestea baino luzeagoa izango da. Exhalazio bakoitza ezberdina izango da. Utzi ziklo bakoitza den bezala garatzen. Sortzen eta eteten. Ez dago bat bestea baino hobea denik. Ez dago arnasketa perfekturik. Arnasketa prozesua bizia eta dinamikoa da. Ez da zurea. Zuk ikusten edo kontrolatzen ez dituzun gauza askoren araberakoa da. Komentarista ere, ez zara zu. Erreakzionatzeko ohiturek sortzen dute komentarista. Adimenaren automatismoak dira. Utzi ateratzen eta joaten. Ez saiatu geldiarazten. Ez borrokatu horien aurka. Baina ez elikatu. Onar ezazu halako gauzak gertatzen direla. Eta ahal duzunean, eraman berriro arreta arnasketara. Batzuetan gustatzen ez zaizun moduan erreakzionatuko duzu. Gustatzen ez zaizkizun zure jarrera batzuk ikusten ari zara. Desatseginak direnak. Onartu hor daudela, besterik gabe. Ez ukatu. Horrela dela onartu eta eraman arreta arnasketara. Egin bi prozesu horien behaketa. Arnas prozesu bera behatu, eta baita arnas prozesuaren aurrean agertzen diren erreakzioak ere. Ernegatu gabe. Lasaitasuna ahal duzun heinean mantenduz edota areagotuz. Orain, begiak ireki Eta hasi poliki poliki mugitzen. Egin ezazue 10 minututako serietan abisagailu batekin. Zer? Zer moduz sentitu zarete? Erlaxatu zarete? Orain pixkanaka pixkanaka joango gara aktibatzen gorputza, baina poliki poliki, bai? Lasaitasun honekin agurtzen zaituztet. Hurrengo adin berri saiora arte.